goxo. Iskin hontatik idazten dizut berritxuko Maria Luisa. Hiru aste da ez diogula elkarri laztanik luza. Bagenekien gaitzindartsua zela koronavirusa, baina oraindik indartsuago maitasunaren birusa. Bagenekien gaitzindartsua zela koronavirusa, baina oraindik indartsuago maitasunaren birusa. Zugandik urrun nire etxea bilakatu zaiter beste, ta zure gana abiatu naiz kalean barrena aske. Municipalek gelditu naute 600 euroren eske. Zu ikusteko Maria Luisa ordainduko dut hainbeste. Municipalek gelditu naute 600 euroren eske. Zu ikusteko Maria Luisa ordainduko dut hainbeste.